zestuta bergaratik. Bikote bakoitzak lau pieza joko ditu, trikitia, porrusalda, ondoren fandangoa eta amaitzeko harina-harina. Eta trikitilarien lana epaituko dutenak Inigo Galdoz eta Ainara Zaizar dira, txolo beloa behintzat. Eta, bueno, gehiagin luzagabe, hasiera bat emango jau. Bueno, zozketaren bidez horaxe tokau dalako, lehenengo bikotie, Alaitz Urdaieta eta Alaia Etxabe, Errezildaz Estuti datozte, txolo bero bat behintzat. Thank you.